Devil May Cry. Sorry, we closed at 9. Again, no password. I can't seem to get any real business. Olako mierdak maite ditxot. Let's rock, baby. Venga! Noski baietz. Sword. It's time to go to work, guys. Ja da maite mendu naiz. You were the first one to know about my vengeance. It looks like I'm getting closer. It seems that way, but I'm not sure. My name is Trish. Aha. Broma zen. Fuck you! You just got pranked! 20 years ago, Mundus, the Emperor of the Underworld, resurrected. He has been preparing to open the gate on Malay Island. Yellow orb, red orb, blue orb fragment. Ulertua. Eta... Ah! Min egin dit. Bai, sasikume. Nola egiten da? Horrela. Aha! Horrek antxa txarra dauka, Eta honek ere antxa ondino txarragoa. Ea, izu. Noski. Argi zegoen. Ea, nola... Eta jakin nahi dut nola lortzen ditudan puntuak. Estilo puntuak. Ei, aizu, mesede. Ah, itxon. Nire esan dul naizela, Ah! Zaitzen dabil beste kombo egiten, baina ez dut lortzen. Hori zen egin nahi nuena. Ez, pistolak erabiltzeak ez du konboa mantentzen. Egian hau ez da bidea. Up! Joder. Bigarren aldiz, jaun Andreok. Hau oso Excalibur, Noski baietz. Hemendik noa. Egia da. Itxoin. Ah! Sasikume! Marraski horiek badakit direla Devil Trigger aktibatzeko, baina ez dakit nola aktibatzen den.
Nahiko guai dago joko, Ay, mi arma. Ah. Ez dut osan ulertzen, Uaaaa! Egin behar dut. Eziko naiz, Devil Trigger erabiltzen, hasieratik. Horrela. Hop! Ez dut minik egiten. Devil Trigger daukadanean. Egonor, itzuliko naiz. Joe. Desastre. Zera, hau jokua esaten kriston mankoa naizela. Itzulik naiz. Itxaron. Mendik. Eta orain. Hau. Ai, joder. Ai, ama. Pasatu dira. Eta hemen animazio berezia. Ayo, babua. Ship. Ondo? Sorry. Bamba. Ondo. What? Misio laburra. Hostia, amar mila dira. Ok. Ah, es. Joder. Es. Zer egin behar du? Espatarekin uste dut ez dudala zer egiten, Pistolekin agian. Ez dakit oso ondo. Nola burrokatu honen aurka. Ha! Beste bat? Ah, ez. Ah, bai, baina. Boa, oso motel izan da, bigarrena. Bere eraso guztiak horizontalak dira, ezta? Agian gorak esalto egiten baldin badut. Ah! Ah! Joder! Ez dut deus ikusten. Joder! Uf, ez dakit, Vale. Joder! Ez dut bat ere saiestu, Eta beste... Ai, ama! Gero eta txarrago.
Salto! Zenbat bizitza dauka? Ai! Gaizki! Ez! Itxoin. Nola egiten dut hau? Ez da helduko, ez da? Bai, heldu da. No eski heldu dela. Nola ez da helduko, ba. Ez dakit zergatik erabaki dudan espata ez zela eraginkorra. Agian asmakizuna izan da. Eta agian bai dela eraginkorra espata. Bai, eman diesa joket. Ez, horrek ez du balio. Aha! Bai, bai dela eraginkorra espata. Haha! Hori bai. Ez dakit zergatik erabaki dudan espata ez zela eraginkorra, eta hemengo hau harakatu da. Ez desagertu berriz. Joder, txo. Zergatik. Horregatik ditu eraso horizontalak, bale. Ulertzen dut. Gauza da, eraso bat egiten duenean saiestu behar dut, salto eginez, eta bere buruan saltu egin behar dut, eta espatarekin eman. Ez que, sentsua du, egiatan. Hostia, zu berriz! Nitxan. Da! Gutxi bakean. Ez nuen mal. Gutxikatik. Eta hori da. Joder, mesedez, kamara. Mission ez da. Joe, hau berriz. Joder, txori bat. Badokat, badokat. Ez daukat. Gutxigatik, Hori da. Joder. Guazen. Ez nago toki berdinean, lehen bezala. Baina... Bueno, baina... Eta fatality hori? Honako hau. Sorry. Bai. Bueno, hemen digoaz, antza. Hemen nago orain, zergatik ez.
Jongo naiz, atxera, eta, joder. Gilaren beste... Oh! Ez, Mercedes. Gila hau, Mercedes. Oh! Ez naiz, horra erori nahi. Non nago? Ondo? Ah, hori da. Whoop. Ah. Oh, hori nuen, espero. Tore. Tore. Ederki? Devil Trigger erabiltzen dudanean erreza da. Eta Power Rangers mugimendu hori. Zer da hori? Zer da hau? Ez dut oso ondo lertzen zertan hau. Ah! Baina ez dit bizitzarik kentzen, ez da? Horre? Edo bai. Ah. Bai, kendu dit, bai. Erresegia. Ah, itxoin, kontrolak. Betxiak dira. Oso betxiak dira kontrolak. Ez dakit nola doan. Atxera, nola egiten dut atxera, ez? Tira ba. Buah, etorrena. Joder, buah. Ah, eta berriz agertuko dire guztiak. Joder. Eta hau? Luminite, a mysterious stone that shines in the dark. An ordinary stone that exists in the underworld has somehow, over time, gained different properties in the human world. Vale, bombilla da. Bombilla bat da, Jon Andreok. Eraso, ez. Tiro, ez. Hemendik nere burua bota. Oh, kaixo, egunon. Ondo. Ez nagoen bat ere prest. Etxaron, agian, hobeto da urbiltzen baldima naiz. Ez dakit. Eski oso handia da, ez dakit oso ondo zein den estrategia. Lurreratu. Hori da. Iop. Bigarren fasia edo? Zer dago? Au! Bueno, ba... berdin. Tankeatzen dugu, Jon Andreok. Bueno, agian ez da ideia hon tankeatzea. Ondo. Emon. Emon! Buah! Arazorik ez, Jon Andreok. Wow! Nondik etorri ga horko hori. Klasikoa. You have failed me for the last time.
Joder, chor. Ah, bai. Erdi aroko laserrak. Eta argiak piztu. Piztu nahi nuena zen light, ez lightning. Betxu? Sasikume, ez ustean errapatu nau. Kaixo. Baina beste ate bat zegoen bestaldean. Etxoin, hemen, ez dut... Ah, joder. Horegin bar nuen. Oh, ez! Nere 10 eguneko zaborra da. Zer egin bar dut... Laguntza mesedez. Emon? Ah! Arrapatu nau. Arrapatu nau berriz ere. Ez dakit zer nagoen egiten. Ez dut ezer ulertzen. Laguntza mesedez. Hauei... Ematen badiet? Oso ondo! Stylish! Ah! Sasikume! Nola? Mendik sartu naiteke? Ego! Ez dakit zer dela eta dituzten hemen aulkiek harimak, baina ondo deritxot. Uste dut zure grafika... Ostia, ze trampa izan da hori. Bide batez, hauek izotzetzkoak baldin badira, neok zuzko armare beliko dut. Emon. Eta zer dau? Honek, blokeatzen dizkit erasoak kargatzen baldin bat ditut. Ez dakit ordea oso ondo zertarako den konboa joko hontan. Uste dut ez duela efektu askorik azkenean lortzuten duzun notan edo. Ondo? Ah, zer izan da hori? Harrapatu nau. Ah! Xa! Horengoan, zurek egin du. Bamba! Ondo? Ondo. Onartzen ditut hauek. Ah! Sasikume? Ondo? Pam, pam. Itxoaken. Gaizki egin dut. Ez dakit nola saiztu hau. Tori. Emon. Uf. Lortu dugu. I have the power. Esparda. Hori da, espardaren espata. Edo, esparda... Itxoin, esparda? Esparda esen gure aitaren izena. Hau da, esparda? Itxoin. The sword wielded by the legendary Dark Knight Sparda. Espardak esparda erabiltzen zuen. Urezko maila miresgarriak
submarinismo praktikatzea zen nahi nuena, joko hau piztu nuenean. Joder. Hemen agertuko da gure laguna. Aktibatu behar dut berriro. Zonako ez. Horrek harrapatzen ba nau. Bidaltzen nau boss rush dimentsiora. Tori. Nya. Ondo? Ez nahi zentzen, bueno, txoin. Hemen, perspektiba mesedez. Gaizki! Zapustu dut. Betxu? Itxoin! Hori nire da! Itxuli! Bai. Aurpegia eman. Itxoin. Joder. Gutxi bakean. Joder. Herriz. Mesedez. Ez lapurtu hori. Nirea da. Betxu? PS2ko tekstura hau? Wow. Trish, stay back. Hau da? Badago? Egin da? Ez? Trish, you? Now die! Ondo? Pam. Joder. Pikutara. Ez? Gauza gehiagire dira gertatzen momentu berean, ez dut asko ikusten. Zer gertatzen dira? Ez dut... Zer da guztia, mesedez. Laguntza. Ea, badago ia. Ez, baina emon. Ai, ama. Oso erdipurdika borroka hori. Dante? Dante, why did you save my life? Bai, Dante? Because you look like my mother. Because I'm horny. Erabaki bitxiak Danteren aldetik, baina onartuko dugu. Alakoak dira infernuko mekanismoak. Utsi bakian. Yamero! Ondo? Joder. Horrek mentzen nauela. Bai, ama. Edo urrundu. Bat bi, iru. Bueno. Ate garrantzitsua. Eta hau da maiera, ezta? Eta golotu, eta gainera close-up egiten. Bueno, Dante, ese puto Damosaren. Izan daiteke Jokonen Space Harrier maila. Bai. Itxaron. Buah.
Ondo? Zer dau? Hauek ere suntsitu behar ditut. Agian honekin suntsitu ditzazket. Bai, hori da. Nola? Saiestu behar ditut horiek. Eta gainera beste horiek. Itxoin! Disparatzeko botoia. Eskuz, sakatzen baldin badut, mantentzen baldin badut, baina azkarrago disparatzen du. Tirokatzeko abiadura. Ondo. Hori zen taktika. Aizu! Nola dago? Xup! Ez? Ez! Egin hau! Eta hemen hartzean eskutatzen bat... Zirikatu berriz. Eta orain, debel trigger. Vale. Eta iaz. Agian, erentzugiari pentsatzen dut... Buah! Oso ondo, badaukagu. Ez diot emango. I should have been the one to fill your dark soul with light. Oso ondo, Dante. Eta orain? This will be your burial ground as well. Eso! I'm back, bitches! Bizirik zegoen. Jackpot! Let's rock, baby! Lasai. Piloto hona naiz. Ez que eskatu, Jon Andreok. Egalaldia ondo doa. Oso ondo. A ver, ze guapoa izaten. Hostia. Ez nuen espero hainbat gauza hain ederki asmatzea lehenengo saiakeran. Jokoaren jokagarritasunaren aldetik gauza bien pile bat